Nire izena Olaia da. 1980ko ekainaren 20an jaioa, Mendaron bizi naiz betidanik. Txikitatik atsegin dut irakurketa eta idazketa, hausnarketak egitea, pentsamendu idatziak sortzea. Natura atsegin dut. Bertako lasaitasun eta sentsazioek gogoeta egitera bideratzen naute. Egunero zerbait ikasten dut gizakei buruz. Nola somatzen ditugun aurkezten zaizkigun zailtasunak, gaixotasunak, eta nola egiten diogun aurre guzti horri. Profesionalki erizaina naiz, eta honek ere beste ikuspuntu bat gaineratzen dio nire ulertzeko moduari. Duela 7 urte, desgaitasun arloan lan egiten hasi nintzen, eta gertutik ikusten ditut egunero borroka eta erronkak, lehentasuna emanez egoeraren aurreko jarrerari, nola sentitzen duten, zer sentitzen duten. Empatia izeneko hitz hori funtsezkoa dugu elkarbizitzan, eta askoz gehiago landu beharko genuke. Zeinen desberdina izango litzateke gaur egun pertsona horietako askoren bizitza, txikitatik beraiek eta ingurukoek desgaitasunaren aurrean jarrera eta ezaguera egokia izan balute. Mezua helarazteko bide hau aukeratu dut, bihotzaren taupadei kasu eginez. Idazkera errazaren bidez, historia hauetan barneratu nahi duen orori zuzendua doa hitz bakoitza. Olaia Rebert Godoi. Goazen txangora izenburupean, idazkera errazean landutako 2 istorio aurkezten dira. Lehenengo ipuina, Tximeleten lorategia da. Eta Hugo du protagonista bezala. 10 urte ditu, eta txikitan izandako istripu baten ondorioz, Dena izeneko gurpila ulkian mugitu behar da. Ikastolatik, tximeletak ikustera joateko txango bat antolatu dute, eta bertan dituen zailtasun eta arrastasunak ikusiko ditugu. Bigarren ipuinak, Paisaia liluragarria izena darama. Bertako protagonista Naiara da. 10 urte ditu, eta begietako gaixotasun baten ondorioz oso txikitatik itzu dago. Kasu honetan, ikastolatik Santa Cruz mendira txango bat antolatu dute, paisaia baten deskribapena egiteko helburuarekin. Bertan jakingo dugu nola bizi duen Naiarak egun hau, eta bere gaitasun eta ezgaitasunak nola saltzen dituen. Ikastolatik antolatutako 2 urteren deskribapenaren bidez, desgaitasun ezberdineko pertsonaien ikuspuntuak azaltzen dira, beraien bizipenak eta nola elkar bizitzen duten inguruarekin. Sample complete. Ready to continue?